Egi esan urduritasune ez dut euki, baina izendak gehiago presioa jakiteana egun baten, euki barko dutela buruen kurso osoan ikasi duten guztie. Horren urduritasun hori sortu duzte, pentseta bakarrik egun horretan, egon barko nazela pentsetan, ikasi duten eduki guztiengan. Amaitzen duzen nina azterketa, daukoz 2 aste ikasteko, eta atzanean ez da emoten denporia kurtzo osoan ikasi osun guztia errepasateko. Azkanian selektibidadiak bultzatzen da ikaslien arteko kompetitibidade hori, eta bakoitza zuten da alik eta nota altuena ataraten berak baingo daben karreran sartzeko. Ez azkenin gainera ustot, jentie karreratan sartzen dela, da benetan ez dakola guztetan, iguale, nota gehiago bierdalako sartzen dela hor, edo lan gehiago dauelako edo diru gehiago lortu dauenako da ez betan guztetan dakona. Hori da, nik uste dut zenbaki batek markaten dabela gure etorkizuna eta azkanian horren arabera erabakitzen da zerrein. Ezke 3 eguneko lanak ez dut uste merezi hauenik nire etorkizunek baldintzatzea. Eta azkenean pentsetan dozu, ian nota horrek adieraziko deuen gaina zen karrera hori ikesteko edo ez.